Baina zergaiti bera, eta noiztik Franco Jara buruan edo zale edo... Franco Jararen poesien zale aspalditik, naiz. Inoiz kontatu izan dut, lehenengo aldiz Australara etorri nintzenean, 2007an, ustez izan zela, eta aipatu nuen bere... Pasadia, aipatu nuen bere poema liburu bat, eta ordutik irakurle izan naiz beti Franco Jararenat, baina pixkanaka urtetan aurrera joanala, bere pertsonaian inguruan gehiago jakin, eta halako batean bururatzen zaizu. Eta zeratik ez dut liburu bat egingo, ez? Eta hortik ona iritsi naiz. New Yorkera eramango gaituzu, besteak beste, eleberrian, Euskaldun asko bai protagonista, artea protagonista, dinot, hainleku ederrien egonda, liburuan badau sensibilidade artistikoari bai? Bai, bera izan ere lanez edo ofizioz MoMako kureitorra zen. Eta horren erakusketa bat antolatu zuen, eta hor parte hartu zuten Txillidak eta Oteizak. Eta horren konexio hori ere interesatzen zitzen, ez? 1960an, New Yorkeko poeta bat eta artista jendea, eta garai bere txuan Euskal Herriko bi artista garai horretan garrantzitsuenen arteko gurutzaketa hori, ez? Hemen lantaldia bestakit faltan botaten zuen. Euskal Telebistako literatura programa bat aurkezten edo unibertsitatean lanien? Irakasle jauna? Bakoitzak gauza diferentea ditu, ez? Baina egia esan, Australian ibilintzen lanean, oso horitzapen hona ditut gai horretaz. Segurazki gehiago disfrutatzen nuela kameratik atzean aurrean baino, baina, egia esan neurri batean faltan botatzen dut, garai hori. Literaturari buruz eta zorionez liburuaren bueltan hitz egingo dugu, luze eta zabal itxaroten dugu. Bakarrik ez, momenturen baten bat batuko zaigu, elkarrizketara, norko bidatu zu? Bai, Aritz Sestona, lagun hon bat, eta, hemen Garoa liburu den da Donostian egon zenean, bera liburu saltzaile ibili zen, orduan ezagutu genuen elkar, eta ordutik ona lagun izaten jarraitzen dugu, eta gustora hitz egingo berarekin. Bizitzaren zauriak Eta ez ahaztu, Oteizak Sao Pauloko Bienala irabazi du eta Txillidak Veneziakoa. Nola utziko genituen tamaina horretako artistak kanpoan? Ez du zentzu handirik. Franco Jararen eskutik, bainat, esan dugu, New Yorken egingo dugu egonaldia, eta bera komisario izango da MoMan, bera erakusketa bat prestatzen ibiliko da, eta horren aitzakian guretzat oso ezagunak diren izen asko ere bilduko dira liburuan. Bai, batez ere guri dagokigunez, segurazki Oteiza eta Txillida, ez da? Bi artista hori parte hartu zutelako erakusketan, eta horren, liburuak badauka zati hori, pixkat artistikoa dena edo erakusketa horren ingurukoak, eta erakusketa bat antolatzeak suposatzen duen guztia, ez, harremana artistekin, antolaketa kontuak, erakusketa, barneko gauza batzuk agertzen dira, MoMaren barnekoak kasu honetan, baina gero bestatik badago beste lerro bat ere liburuan dela maitasun istorioak, ez da, modiozko istorio oso zuharra, esango genuke, bera, Franco Jara eta Vincent Dugarren dantzariaren artekoa. Eta biak, bi historia nolai paraleleki joan ziren benetan, eta novelan ere bizkat biak paraleloki agertzen dira, ez? Data zehatz bat bebai, naiz eta kontakizuna kronologiko ez den izango, baina data zehatz batzutan mugituko gara bebai. Bai, hori da. Gutxi gora bi urte gero badago saltoren bat, edo urte terdiko tartea da kontatzen dena, zuk esan duzun bezala saltoka, eta atal bakoitzean agertzen da ze garaikoa den, eta baina dena da gutxi gara bera erakusketaren aurre prestaketak, erakusketa bera eta erakusketaren ondorengo gauza batzuk, eta paraleloki esan duan bezala behien arteko amodio harremana. Laburra izan zena, baina oso intensoa, eta hori da pixkat agertzen dena. Dokumentazio asko eta fikzio asko? Bai, hori da, dokumentazio lan desente egin dut, oinarrian dagoena, bai girotzeko, bai gertakaria, pertsonaiak, eta hori guztia. Erakutsiko dizkiguzu gainera dokumentu eskutitzak, argazkiak. Bai, dokumentu batzuk ere hor sartu ditut, horregatik, ez pixka bat paraleloki digoazten dokumentua diara esango nuke. Eta baina hori da nolait oinarria esango nuke, pixka zutabea, eta gero horren gainean eraikitakoa fikzionala da, ez? Askotan edo gertatzen da, ez? Bi pertsonaien inguruko gauza dakizkizu, baina zuk ez dakizu bi pertsonaiek gela batean nola aritzen diren beraiek, ze pentsatzen dute, ze hitz egiten duten zehazki, ze sentitzen dute, ze usaintzen dute,
Eta hori niri gehien gustatzen zaidana, eta azkenan fikzioak hori egiteko aukera ematen dizu, biografia batek ematen ez dizun bezala, ez? Ze zaila, bestalde idazteko eta kanpotik begira diot, enkargu bat egiten badigute, honi buruzko txosten bat prestatu edo, saiakera benai ausartoko esaten, baina, datuak ordenatu da dokumentazio honekin zeo zer idatzi, edo, benga, orain jarriko gara, euren azalien, eta jarriko ditugu Franco Jara eta Txillida berbetan. Bai, inoiz komentatu izan dut, pixkat hasierako abia puntu izan zen saiakera bat idaztea. Eta horrekin hasi nintzen, eta idazten hasi nintzen, baina gero konturatu nintzen, niretzat askoz ere erakargarriagoa zela novela bat fikzionatzea. Eta fikzionatzen hasi bezain pronto konturatu nintzen hori zela egin nahi nuena. Eta bai, alde batetik zaila da, baina bestetik, fikzioak ematen izun askatasuna da, hain librea da, oinarri horiek, kasu honetan, errealak izanik personaiak, badituzu muga batzuk, baina muga horiek errespetatuta, hortik aurrerakoa dena da askatasuna. Eta hori da niretzat edarrena, ez? Azkenean imaginatzea bi pertsonai historiko dira, baina azkenean persona dira, eta persona guztiok bezalaxe, oean daudenean elkarrekin, pentsatzen dituzte gauza batzuk, sentitzen dute gauza batzuk, oso humanoak esango nuke direnak, eta beraz, hortaz baliatzen zera fikzioa egiteko, ez? Beste gauza zail bat, behitu, kanpora, zoaz, deskripzio asko, hirian sartuko gara, hiriko kaleetatik joango gara, eta beste sasoi bat, hirurogeiko hamarkada hasiera hori, irudikatu behar dalako bai, iruditzen zait oso pertsonaia eta hitz egin gu, apurtxuet zeintzuk osatzen duten liburue, baina ze modernuek dien danak, eta ze novela modernuedan naiz eta orain 50 urte gertatzen den. Bai, nik ere hori impresio hori izan nuen, historia honen inguruan dokumentatzen hasi nintzenean, pertsonaia hauek oso modernoak izan zela bere garairako, ez? Azteko New Yorken delako, New Yorko nolabait vanguardia artistikoaren parte zirelako, baina, beren butzi moduetan ere bai, Franco Jara ez zuen bat telebizi modu estandarra izan, ez bakarrik gehia zelako, baizik eta, bere afizioak, bere egunerokoa, eta, gure gaur egungo estandarretatik ere, edo ohikoenetatik kanpo geratzen zen, eta pentsa 1960 urtean, ez? Orduan, hori ere agertzen da, eta horre esfortzu bat egin behar izan dut, pixkategi antzeko tasunaren ikuspuntutik eta, baina horre gozatzen dut, azkenean da rekreatzea mundu bat galdu dena, zen ez eta New York izan, gai horretako New York ez da gaur egongo New York. Eta beraz, hor rekreazio lan bat ere, eta hor ere fikzioa sartu baruzu, ezin bestez, eta hor ere disfrutatzen. Bertan egon zara? Bai, egon izan naiz, aukera izan dut, batez ere bi egonaldi izateko, eta ibili naiz, ez, Franco Jara bizi izan zen etxeetan bueltaka, etxe batzuetan gaina plaka ere agertzen da, eta eta pixkat ingurua, baina esan bezala, hori da azkenean zantzu txiki bat gelitzen da, 1960an New York oso ezberdina zen, eta orduan, balio dizu pixkat kokatzeko, baina hortik aurrera zuk egin baruzu. Liburua irakurtzen, irakurleari eskatuko diozu, irakurle moduen, iruditzen zaidalako, egin dugula bidai bat, egin dugula ahalegina istorioan sartzeko, eta gainera pieza oso ezberdinekin gozatzeko, kasu honetan, esango dut, baina zeuk idazle moduen be, iruditzen zaitu honelako liburu baten aurrian, ja forma edo ideia izan da, asko zerrazago izango dela hau dana egitea, elkarzketak dauz, deskripzioa dauz, esaten gabiltzena, narratzailea pertsona ezberdinetan, monologo antzeko batzuk, eguneroko bat, diario bat hau, zema gauze, bainat? Bai, gauza asko dira, alde horretatik aurreko nobelarekin konparatuta, deklaratzerik ezekin, hor zegoen oso fokalizatua pertsonaia bakarrean, eta bazitun talde ezberdina, baina hau esango nuke pixka dispersoago dela zentzu hortan, eta horrek baditu, hori, zuk esan duzun bezala, agian irakurleari eskatzen dio, ez, tono aldaketa horiek, idazkera aldaketa horiekin moldatzea, eta bar, eta gero, gozatze aldera, Bai. Baina gero deskripzioetan eta lehen aipatu duzun bezala, hor ere, seguraski patxada bat eskatzen du, edo eskatzen dio irakurleari, beste ritmo motelago batean irakurtzeko, eta horretan kontziente naiz baita ere, ez? Nik idazterakoan pixkat horrekin ere, hori ere buruan nuen. Badauka pisu bat liburua. Bai, segurazki horregatik, ez? Ritmo aldetik eta deskribiapenen aldetik, eta gero zuk esan duzun bezala, aldaketa horiengatik, halako batean diario bat irakurtzen hasten zara, gero monologoa badukazu, eta gero, nik pixka bat, batzutan inoiz galdetu izan didate, hau irakurtzeko zer behar duzu, eta inoiz aipatu izan dut, pixka pazientzia. Pazientzia pixka behar dela agian, irakurle moduan irakurtzeko.
Nik gomendatze, liburua da La combinación de los alimentos, Sheltonek idatzitakoa da, eta nik gomendatze, liburu honek lagundu zidalako pixkatxo bat ulertzen nire gorputzak nola funtzionatzen duen. Liburuak azaltzen du pixkat digestioaren inguruan, pistak edo emate dizkigu, nola elikatu algaitezken, ez? Eta nik deskurritu nun hasieran pixkat arraroa zela, ez nula asko ulertzen, baina gero konprobatu nun eta esan nun, nire gorputza hobetu funtzionatzen du honek esaten duenarekin. Eta horregatik gomendatzen. Frank eta Vincenten arteko maitasun harremanari buruz berbetan gabiltz, oso pasarte arin irakurtzeko eta bar, baina bestelako pertsonaia batzuk eta bestelako gogoeta batzuk dauz, esan duguna. Batxilira, Oteiza bera, Oteizak Montevideon zer egin zuen, egongo da kazetari bat, orduen gaztia esan atare kontatuko digu ze gertatu zen, baina pisua dauka. Zergaitik parte hartzen dute erakusketa hauetan gazte hauek frankismo bat egondanin Espainian, testuinguru hori guztia bai agertzen da. Amerikar batzun begietatik, jolasa izango da, baina eurentzat, euren bizitza da bai. Bai, hori ere gauza kurioso izan zen, ale batetik guztea Oteiza eta Txilliak parte hartu zutela Liberean erakusketa batean, ez dena oso erakusketa ezaguna izan gerora, ez baten kasuan eta ez bestean, baina MoMan izan zen, ez? Eta gaur egundik MoMa da munduko museo garrantzitsuenetako bat, ez? Hori pixkat horren inguruan ikertzen hasteak ere ematen dizu beste kontestu bat, eta zuk aipatu duzun bezala, baita ere hori da justu frankismoaren kontestua, nola frankismoa saiatu zen edo erabili zuen arte garaikidea, garai horretako arte modernoena, bere erregimena pixkat zuritzeko Espainiatik kanpo, ez? Eta horren barruan kokatzen da erakusketa hau. Zei zen Tapiez, esate baterako, eta ez da joango, berak kontra egin nahi diolako erregimen horri esate baterako. Baina aukeratutakoa ikusten zabiltzen, oin 50 urte gazte hauek ze jakintza, ze jantziak, eta, erregimenaren aldetik bai, ze aukera ausarta hau guztia erakusten hasteko mundutik. Bai, nik uste alde horretatik erregimen frankista eta bertako funtzionari batzuei aitortu barzaiela biste izan zutela, hori ondo erabiltzeko, ez? Beste regimen igual autoritario batzuetan, igual mesfidatiagoak izan dira arte garaikidearekiko, eta hor batez González Robles da personaje klabea, eta pixkat antolatu zuen, edo lagundu zuen antolatzen erakusketa hau, eta batez ere bienalak, ez? Oteizak eta Txilliak irazitzi dituzten bienalak, eta hori personaia hori ere agertzen da hemen, eta personaia hori klabea izan zen, hain justu, Eskate Espainia modernidadera eramateko artearen bidez, ez? Existitzen diren pertsonaiak. Bai, existitzen diren pertsonaiak. Izendegi bat badaude, bai. Bai, hori da. Eta hor, zuk aipatzen zuen zela, Tapiez dago, Antonio Saura dago, eta hor baita ez ere 59tik aurrera artista batzuk hasi ziren esaten, justu kontzientzia hartzen, bere artea aprobetxatzen ari zela frankismoa, eta horren hasi ziren boikot moduko bat bideratzen, Tapiez, Saura eta bar, eta hori ere agertzen da, zeharka bintzat agertzen da, ez, liburuan. Noiz hasten da, esan dizudana da kamaratik kanpo apurtxuet, noiz hasten da onelako liburuet idazten bat, dinot, forma edo aurreko lan hori ikusten dalako, eta batez noiz amaitzen da. Honelako liburuet idaztie, dakarren lan guztiarekin, implikazioarekin suposatzen dut, eta horren beste ordu, esan duguna, pertsonaia bakoitza ikertzen, bakoitzak dinona ikertzen, bakoitzari trama hori jartzen. Bai, esango nuke nahiko erabaki struktural edo formala dela. Ze gaiari dagokionez, azkenean lehen aipatu, 2 urte dira. 2 urte horietan gauza importantea gertatu ziren Frank Ojararen bizitzan, baina ez da biografia bat. Ez du, helburua ez da esplikatzea Frank Ojara nortzen hasi eta buka. Horren egia da, hasi zaitezkela luzatzen urteak gertakariak. Baina nik esango nuke liburuaren egitura orokorra eta formari erreperatuz iristen dela momentu bat esaten zuna eske agortu egingo zait bestela liburua. Ez dakit oso ondo esplikatzen zergatik, baina mendik tiraka jarraitzen badek gehiagizko izango da, edo irrelevante izango da, edo dena delakoa, ez? Edo beste forma bat eman beharko nioke. Eta hor ikusten dut, hau da tamaina, hau da neurria, eta hau da kontatu behar duana. Handik gutxire hilko da gainera, tentazio izan dudalako Wikipedian sartzeko, eta gero atera naiz, eta esan dut ez, beñatek ze kontatzen digun, neuk ezer irakurri badik.
Eta ez hori bakarrik, esango nuke, bere bizitzako gauza nobeleskoena bere eriotza izan zela. Bere eriotza eta bere funerala. Ze Franco Jara izan zen moduan, izan zituen milaka maitale, bikote hola egonkor establerik inoiz ez neuki, lagun mordoa, eta orduan antzaenez bere hiletan izan zen sekulako arazoa edo gatazka izan zuten, ea nork hitz egingo zuen, ze ordenetan, zein izango zen azkena, eta hor agertu ziren maitale ez ezagun pila bat, agertu zen, eta hor neko hileta berezi izan omen zen. Hileta mestua guztiona. Bai, hori da. Eta hortan ere nahiko ezberdina esan ezagun ohiko bizitza duen persona baten hiletarekin konparatuz, eta eriotza ere oso nobelesko izan zen. Orduan, baina azkenean esaten ditzudanagatik, hori ere sartu nezakeen. Baina irutzen zitzaidan ez zela oso relevantean kontatu nahi nuenerako, eta hori kanpoan gelditu zen. Zakit, beste novela baterako edo euskalo. Euskal izenak sartzen ditugunean, Txilida, eta haurtxe daku, Sant Telmo Museo de Herrien gauz, eta hemen artelan ez inguratute gauz bai, ez da hain erraza izango bez, eurin azalien kontatu, egin dutena, txertatu, badalako liburuko aleginetako bat bai. Bai, hor azaltzen dira Oteiza eta Txilida, eta nik hor, konstiente nintzen, etzela bat erretxa Bastarretxea maitie hor... Bai, zeharka agertzen da, eta hor agertzen da eskutitz bat Ojarak Bastarretxeari idatzi ziona, esate baterako. Baina hori esaten konstiente gauza badela Franco Jara fikzionatzea euskal irakurle baten, gehiengoek ez dutena ezagutuko, eta beste gauza bada Oteiza eta Txilida zelaiko bi totem fikzionatzea. Eta egiantzekotasunez, ohalik eta egiantzekotasuna handienez. Eta hor bai izan itula zailtasunak, eta pentsatu behar izan nuen nola egin, eta modu batean erostea hori ebatzi nuen, baina bai, hori izan da erronketako bat liburu honetan. Bai. Badauka, Franco Jarak eguneroko edo asmatute daudana, lekuren baten irakurrizu Donostia esate baterako zema gustatu zitzaion Miarritze ederra dan eta ala ere Coca-Cola bat hartzie zurekin plano biedala? Esan dezagun hor badaudela askotariko materialen nasketa bat, moduko bat. Hor badaude, alde batetik poemetan agertzen diren gauzak, bere idazkietan, bere eskutitzetan eta agertzen diren gauzak, eta gero biografietan eta agertzen diren gauzak. Eta hor informazioa desente dago, eta informazio hori gurutzatuz nolabait, eta gero nire gehigarriekin, pixka bat eguneroko hori agertzen dena. Egia da, Franco Jarak badagola galako notebook bat, eta hor agertzen da azala, berak egin zuen bidei bat Madrid, Barcelona eta Donostian, eta gero Parisera joan zen. Hau zer da? Hori da Jonas Berik egin zionen... Bai, ez da Euskal Herria. Hori bai, Miarritze da. Miarritzen Jonas Berik ateazion argazkia bidaia hortan egin justu. Eta horren badago alako bere anotazio liburu moduko bat, hortik abiatuta gehi beste material batzuk, pixka rekreatu dut. Baina gauza asko agertzen direnak, esate baterako Donostiako portuan agertzen den kontu hori poema batean agertzen da, edo Paseo Berriko olatuak, eta hori guztia poema batean agertzen da. Bai, pixkat informazio asko dago, eta horren nasketa bat da, pixkat horra agertzen dena. Euskarara ekarriko nuken liburu bat, edo egile bat, Judith Herman Berlindarra da. Uda honetan erosi dut bere azken liburua, Alemanian nahiko egile ezaguna da, baina ez dira bere liburuak euskarara ekarri, eta azken hau irakurri dudana, Viajeten uns alles gesagt, dena esango genion elkarri, ari da idazteaz, bere idaztearen ofizioaz, idazteaz eta isiltzeaz, ze idazteak isiltzea dakar, eta bere bizitza pertsonaleko gauzak ere kontatzen ditu, beraz, nahiko liburu pertsonala da, idazteaz ari da, baina gauza pertsonal asko ere ageri dira, eta oso egile honek oso modu, nahiko poetikoan idazten du, gauza asko uzten ditu esan gabe, eta horregatik asko gustatzen zait. Niri ustez, Margaret Atwooden neskameren ipuina edo bezala itzuliko genukena, sasoi batean orain dela ja 40 bat urte idatzi izan, eta orain puri-purian dauden gai guztiak jorratzen ditu. Ikusgarria da nola, oraindik ere
gainditu ez dituen gauza batzuk, berak modu ironikoan edo modu oso bortitzean gainditzen dituen, ezta? Minan, Ibrahim Abalde eta Amets Arzailuzena. Sánchez Ostitzek esaten zuen, bidaia liburuak gureak, jolas hutsak izango zirela, etorkinak hasten zirenean, hasiko zirenean euren historia kontatzen. Eta hau benetan oso indartsua da. Aita galdera zailak egiten hasi zitzaidan. Ibrahima, nola moldatuko gara orain? Ni ez nago osasun honean, eta zu aurra zara oraindik. Nik esaten nion, zaharra, ikasketak utzi eta diruaren bila abiatuko naiz. Aritz, zenbuzko irakurketa egin duzu? Ba... Bainaten liburuan hau? Ba, liburua irituzat ikearria. Egia esan oso ona. Leku zailetik zatorren, ze lehenoko deklaratzeko horik ez irituzaten pasaba liburua, orduan listoia nahiko altu jarri zian nahi behintzat, eta ez asko gustatu zen. Oso ezberdina. Irakurle moduen? Bai. Ze sentsazio? Ba, alde batetik pena dakat azkartxo irakurri dela, eta ez ditela eman hainbeste gozatzeko aukera, eta egia da gaia bea ere, jorratzen gai hori igual, nahi pixkat arrotza egitezatela ez, baina alare irituzat batez ere idazkera badakala zoragarria, eta oso ondo kolokatzen zaitula bai Nueva Yorken, bai logela horietan, bai deskribap ematzu da eskan eretzako zoragarria egana baita ere, koazeteko estena guzti hori, eta gaur, mami bat hola, edertasunare asko dakala, niretzako. Baina bada ez ezaguna danontzat. Bainat, Franco Jara bera, poeta estatu batuar, abanguardia, bla, bla, eta ez dakigun ordan. Aukeratu zu hori, aukeratu zuen erakusketa hori, esan didazu, moman da, baina, oso itzaletik pasatzen den gauze bat, ausardi hori zuraldetik, esango dugu, gauza ez ezagun bati buruz. Gu, gonbidatzeko gauza ez ezagun baten sartzen. Bai, egia da gian horrek arriskua badula, ez? Batek esan ezagela, baina personaje honen ingurukoak zergatik igual ez ezkit interesatzen, ez? Eta pixkat urrun geratzen dela, ez? Bestetik ala ere egia da, Franco Jara azkeneko urtetan handik eta hemendik agertzen dela aipatua, ez? Sally Rooneyk aipatzen du liburu batean, Mad Menen Don Draperrek alako batean bere liburu bat irakurtzen du, eta pixkanak gerozta ezagunagoa eginda esango nuke azkeneko urteetan, baina bai, esan ez dagoen irakurle ohiko batentza seguraski pertsonai urruna da, eta agian hasierako begiradatik esatezu, pertsonai hau zergatik, ez? Baina egia da niri garrantzitsuago iruditzen zaidala, pertsonaiaren beraren ingurukoa baino gehiago, azkenean hori nola moitzen den, estenak nola idazten dituzun, nola harremantzen den besteekin. Nola gurutzatu dana, ez da? Bai, hori da gile interesatzen zainena idazle betzela, ez? Noiztik lagun zuek? Ba, urte batzuk, bai. Bai. Zautu ginen ikuste garoa liburu dendan bueltan, orduan liburu saltzaile bezala hortan jardun genuen. Liburu saltzaile batek zenbat irakurtzen dau? Ba, liburu saltzailean itzala bizitzan irakurreten gutxiena irakurri nuen. Bai. Ze kostait ez zaten irakurtzia. Eta liburu saltzaile izatia utzita gero ere denborat berri zanun, fiskat berriz liburuakiko rekuperatzeko ze hori. Baina han ezautu ginen, ni liburu saltzaile neola, Beñatek euskerazko irakurle taldia ematezun. Eta hor ezautu ginen, eta gero egitea gauza asko konpartitzen jugula, bai, musika, mendizaletasuna, mendiko literatura, baitare asko, orduan... Izan da purtsu bete bai, garoari buruz hitz egiten hasi, Zarautzen, Donostian bebai momentu baten, sekulako loraldia momentu baten, gero gainbera bat betorri da, horrela gauzelako bebai, topaleku faltan gabiltza aspaldi honetan danok, baina gauza asko egin da, paperezko kontzertuak eta bar... Bai, nik uste gara oso politia izan zala, bai, ze ingenun pixka danetikan, ez? Paperezko kontzertu egite genitun, elkarrizketak, liburu aurkezpenak, horre gontzan olako guretzako bintzat eferbestentzi momentu oso politia izan zen. Eta buelta hortan gauza askotan koinzidio genuen, da gero oso lagunak egin ginen eta jarraitze du. Bai, nik ere pixka garai horiek goratzen ditut ez, irikizunean garoak Gorrosen lokala handi bat, apostu importante bat, eta ez bakarrik liburuak saltzea, baina liburuak saltzea aparte inguruko, aritzak aipatu dituen gauza guztiak, ez? Kontzertuak, irakurle taldeak... Topaleku izatie. Bai. Topaleku izatien garrantzia. Azkanien,
kafetxu betartzi batera eta liburuari buruz hitz egitea. Ez daukaguna, oso liburu beti irakurtzi esate baterako. Oso ariketa pertsonala dalako, baina konpartitzen zunien, ze dimentsio hartzen duen. Eta hori pena da, Donosti batean ja bolako espaziorik apenas ez dago, esango nuke. Eta orduan, bai, nik pixkator alde horretatik ere, edozein egunetan juten zinen garoara, ezagutzen zenun aritz, komentatzen zenun zeo zer, liburua zeratea dan, dena delakoa, zegoen programazio bat, eta hori marabila zen, baina, bueno. Bere 5. poema liburua argitaratu duen Oiartzuar poeta. Fisikoki ekainaren 28-tik liburuaren aurkezpena orduan egin genulako eta liburu eskuratu nun, liburu hause, azkenekoa. Eta metaforikoki lehenagoztik, esan nahi dut, bihotzarekin, begiekin ikusten ez dena ikusten da, orduan saiatu naiz bihotzeko leihotik ikusten dudana liburu honetara ekartzen. Erabat asebetetzen hauenean. Idatzitakoak ez ban hau asebetetzen, badakit horretan jarraitu behar dudala. Esango nuke adibidez, Joseba Sarriona Indiaren Izuen Gordelekutik barrena oso ondo zartu den poema liburua dela, 54 urte betetzera doa eta erreferente bat da euskal literaturan. Niri gustatzen zait niretzako irakurtzia, bakarri nahola, isilik eta norberarentzat. Egia da gero batzutan errezitaldietan edo klasean ikasleekin eta ahoz gora irakurri behar izaten dudala, baina bestela norberarentzat. Begira, niretzako haiku on bat idaztea oso zaila dela irutzen zait. Errespeto handia diot haikuei eta mirespena ere. Poesiarekin jarraituz, limerikak aipatuko nituzke. Poesian poema barregarriak direlako, eta geurean, adibidez Juan Cruz Igerabidek baditu limerikak, eta horietako edozein aukeratuko nuke. Topalekuei buruz, eta purtsu bete esaten egon zara, kanpora jotoko aukera izan duzula, Beñat. Eta munduko, beste idazle batzukaz, gure begizetatik, munduko beste idazle batzukaz egon nahi, zer errabe bai, zukania zeuretik eta euskaratik, eta ezagutzen dugu New Yorkeko beka hori ez da? Bai, egia esan, ni etzatea harrigarri izan zen, zen lehenengo aldiz joan nintzen olako leku batera, ez? Artomai izeneko zentro batean, hilabeteko egonaldi bat liburua idazten kasu honetan, eta baitaren proiektu euskaraz izanik, eta hor mundu guztiko 11 idazle batu ginen, bakoitza bere hizkuntzarekin eta bar. Eta, hasieran pixkanik, egia esan, impostore sindromea pixkatekoin nuen, gu hemen gaude dituta gure euskal mundu honetan, ez da kanpora ateratzen zeanean, esatez du, ostras, nik nola esplikatuko denik zer egiten duan, euskeraz, irituko zaiolako, herrialde eta hizkuntza txiki bat, baina ez kontrako aurkitu nuen, eta gero kontu batzen zera baita ere idazleen arazo eta kezka nagusiak izaten dira oso antzekoak, eta deno ditula zalantzantzekoak, eta hori polita izan zen. Baina hasieran egia da pixka errespetu ematen zidela, gaina kanpoan, inglesez. Horretan pertzepzioa hobetu da, sentsazioa daukadalako, gauza asko esaten gabiltz, topagunik eta galdu ditugu gauza asko txarroek, baina euskarari eutxi diozu hasieratik, euskarari eutxi diozu bitu espalaken musika eta Linton Townaren sasoiek, eta euskarari eutxi diogu, baina, geuri ezalako eta hau garalako. Badaukat bestelako balio bat orain, esaten zabiltzena, kanpora begira joan eta ez dugu emon behar bez, zueko zabiltzate bai, musikiegaz, ez dugu emon behar bez azalpenak? Nik uste hor igual askotan hitzein da hortaz, baina alako komplejotxo bat eduki deula beti, eta gero ertetzezunean konturatze zehala justu kontrakoa. Jendiak hartzeula ulertze ez duen gauza bat bezala, baina alde honetik da interesa pizte zaiola. Eta esateula, ze hizkuntza o ze gauza kuriosoa eta ederra, eta dakala sortzezako, gogua pixka gehiago jakiteko, eskurritzeko, eta nik uste hori, komplejo hori kentze zaigula pixka kanpo ertetze deunian, ez? Ikuste deula... Bai, nik ere pixka antzeko gauza sentitu duen, ez? Ia da, literaturen kasuan, beste disiplina batzuekin konparatuta, dena hizkuntza da.
Karo, ezakit, zineman edo musikan edo, nahiz eta hizkuntza galdu, oarin ikan zeo zer badukazu, ez? Horren hemen oso menpeko zera hizkuntzarekiko, ez? Eta horren itzulpena ez badukazu, muga handia da, ez? Baina, bueno, hala ere, egia da, nik ere pixka bizipen hori izan nuela, ez? Eta badaudela munduan, sensibilidade pixka duen jendea, lepo dagona, estatu batuetan daude trampistak, baina gero dagolako jendea, daukana arte zentro batean sensibilidade hori, hain justu bilatzeko mota honetako kultura gutxituentan egiten diren gauzak, eta interesa dutenak, eta alde horretatik, hortaz jabetzen zera, baina hasieran guk daukagu konplejo horiek baditugu. Kultura gutxitu zalantza barik, baina txikitasun horren etiketarekin nila oso kontra nauena, esaten gabiltzena, hau literatura dana da hitza, testu ingurua bebai. Zuk guretzat idatzi duzu hau. Euskal testu inguru baten eta euskal irakurlearentzat gero bide egingo du, liburuak egiten badu, bestelako hizkuntza batzutan bebai. Baina hori da daukaguna, hori da defenditzen duguna, eta azkenin hori da garana bebai. Bai, hori azkenean da konplejoaren parte hori da, ez? Azkenean edozein hizkuntzatan idazten duen idazleak hola egiten du. Espainolak ere bai, edo estatu batuarrak ere bai. Eta zen estatu batuarrak dira, ez egizen milioi hizkutun, baina gero, funtzionamendua guk egiten duen gauza bera da, gure komunitatea txikiagoa da, baina, zorionez gure komunitatea geroz eta handiagoa da, geroz eta gauza ezberdin gehiago daudela esango nuke, eta, duela 40 urte euskal irakurlearen ideia zen bat, eta denek horra ideiazten genuen, edo zuten, eta orain pixkat aniztu da hori, eta hori ere ona dela esango nuke. Arratsalde batean, Roger Ackroyd industria gizonak Shepard doktorari kontatzen dizkio bere kezkak. Bezperan berarekin ezkondu behar zen emakumeak, Ferraz Andreak, bere buruaz beste egin du eta. Xandai bati ihes egiteko. Emakume bera, urte bat lehenago, bere senarra hil egin zuen. Eta bere buruaz beste egin baino lehen, gutun bat idazten dio Roger Ackroydi. Benetan gertatu zena, azalduz eta bere senarra nor hil zuenaren izena eman. Roger Ackroydek hiltzaile honen izena jakin aurretik eta gutuna ikusi aurretik hilda agertzen da. Eta gutuna desagertu egiten da. Orduan, Poirot detektibea izango da kasu honi argibidea ematen saiatuko dena. Niri liburu hau asko gustatu zait. Oso entretenigarria delako eta intrigandia pizten dizulako liburu osoan zehar. Nahiz eta batzuetan pixkat astuna egin zaidan eta gauza batzuk edituan ondo ulertu, dudarik gabe gomendatzen dut. Beraz, joan zaitez korrikan liburu hau eske edo ez duzu inoiz jakingo zer sekretu ezkutatzen den Ferraz Andreai idatzitako gutunean. Poema batetik abiatutako eleberria dela, esan duzu oso politxe da hori. Poema batetik abiatutako kantuak be, Coca-Colina zer, ezfalakek hartu beharko luke edo zer. Bueno, igual, dana itzeitia, idea beti ondo etortzea. Ez, baina egia gaina liburu honek alako baka, titulua behakin baka alako gantxo bat, netzako interesantian. Eta gero, karo, poema hortara jutiare da, poema ederra baita ere. Bai. Eta horrek ekartzeu, pixkatiko lehenoko bueltauz, baina Franco Jara ezagutzien etzago ez ezaguna zana, eta eramateza jola mundu eta jende bat ezagutzea hor, oso interesantia. Lehenengo aldiz, zelan iristen da, apurtxu bete esan dulako ize hogei urteko telebistako programan, zautzarlan esaten, hau irakurten nabil eta asko gustatzen zaidan poeta da, zelan iritsi beraren gana? Bueno, nik uste lehenengo aldiz irakurri nuela inglesez eta gehiagi ulertu gabe, bai pixka bere inguruan, bera Jonas Berry eta beste poeta batzuen New Yorkeko eskola edo ditzen zen hortan, hasi nintzen horren inguruan irakurtzen eta hortik hasi nintzen. Baina, karo, ni irakurtzen hasi nintzen, zaletu nintzen, baina alako batean konturatzen zarenean, badagolkara poema bat, aipatzen duen Euskal Herria, Donostia, Miarritz ez dakize, esatezu, eta hemen zer dago, ez? Eta pixkar hortik hasi nintzen, gero gehiago ikertzen, eta gehiago sakontzen bere obran, eta horregatik hortik poema bati idatzitako novela izatearena, hortik abia puntua hori izanik, hori guztia nolabait rekonstruitu behar izan dut novelan.
Alere, ze poema arraru edan, ez da ohikoa bez, eta... Kantu bat iteko ez da arresa. Ez. Eta jarri dituzun zatitxuek bebai eta bere obrarenak eta ikusten dela esaten gabiltzen oso gizon jantzia zala, bere gaztetasunien bebai, eta zeman aste, modernidade hori esaten gabiltzen ez dakitzela etiketara esan bez, idazteko ze modu bebai. Bai, berak idazten zuen oso modu espontaneoan alde batetik, baina, espontaneotasun hori erren atzean zaben geruza pila bat, irakurketa pila bat, eta horren hemen, badukak kutsu eten hori, oso egunerokoa, oso bizia, baina pixkat etena batzutan, referentzia pila bat, pertsonaia pila bat, novelan ere pertsonaia pila bat daude, baina ezki bere poemak daude, bere lagunez eta bere irakurketez lepo. Orduan, badukak kutsu vanguardista hori, ez da erresa, ez dira normalean poema narratibo erresak. Badute zerbait hor, ez dakizuk ze impresio izan duzun irakurri duzunean bere poesia. Nik uste, Beñatek aipaudun hori egia dela, ez? Gaina liburan hori reflejatzeo idazteko modu ere bere gelako eta etxeko desastro horren barruan bezala dago, ez? Baina gero irakurtzen zu poema, eta ni lehenengo aldiz poema irakurri nian pixkat harrapan ninduen, eta bai irakurri ala, gero esatu nahi, kapak dira edo gauza pilo bat erakusten du. Eta kuriosoa, Beñaten ahotzien entzunun poesia hau, eta oraindik eta gehiago bezala sartuarazi ninduen benetan ulertzen edo nire interpretazio hori ematen, behintzat. Amonaren heriotzak baserrira eramango ditu Odeitza eta Anaia bilobak haren gauzak biltzera. Ondoko basoan baina, aspaldidanik lozorroan zegoen zerbait piztuko da. Suspensea mantentzen duen eleberri laburra. Barrengaizto deitzen diote Maialeni bere izaera errebeldeagatik. Frantseska gaztea, haren lagun taldera bilduko da, bizitzeko molde askeago batez jabetu nahian. Emakume denei ahotsa ematen dien istorio feminista. Pitzadura bat hasi zaio zabaltzen iratiri, irratian Artozkiko artelan batzuen inguruan, hizketan ari direla entzutean. Gora egingo dio Urmailak, Itoizko urtegian bezala. Memoria ariketa bat, isiltasunez eta esanezinez osatua. 18. Peru Abarka album lehiaketaren irabazlea. Garai artistiko oso bizietan, garai interesgarriak izaten dira, kasu honetan Txillida, Oteiza, Franco Jara, eta pentsatzen dugu oso pertsonaia ezoikoak izaten direla, baina uste ondo legokela pentsatzea baita ere gaur egun badaudela artistak, badaudela idazleak, eta segurazki hemendik urte batzuetara ere ikusiko ditugula oso interesgarri moduan, eta garai zaharrak idealizatzea ondo daiteke, baina gaur egungoa ere gogoratzea uste merezi duela.